Ona bostekoa komiki bilduma aurkeztu dute gaur Donostian. Udalbiltzak bultzatutako Geuretik sortuak proiektuaren fruitua da lana. Iñaki Martiarena, Unai Gaztelumendi, Eñeuta Jartzagoena, Aritz Ibarra eta Kote Kamatxo dira bilduma osatu duten komikigileak. Udalbiltzak Geuretik sortua beka jarri zuen martxan 2021 batean, eta lehenengo edizio hartan egon ziren 3 diziplina, literatura, zinea eta antzerkia, eta orain bigarren edizio honetan gehitu diogu komikia. Azkenean Geuretik sortuaken helburua da gure herriaren historia euskaratik eta euskaraz kontatzea, eta aukera ematea bai sortzaileei eta bai udalei ere elkarlan bat egiteko eta istorioak bide desberdinetatik kontatzeko. 4 diziplina horietan. Komikigintzan deialdia ireki eta denen artean 5 komikigile izan ziren hautatuak, eta horiek dira Kote Kamatxo, Aritz Ibarra, Unai Gaztelumendi, Eñeuta Jartzagoena eta hemen egoterik izan ez duen Iñaki Martiarena Matxin. Beraz, horixe, 5 komikigile aukeratu eta haiek egonaldi bat egin zuten hainbat udalerritan, Amasa Bilabonan, Leitza Berastegin, Aritzek 4 herri izan zituen, Sara, Urruña, Bera eta Lesaka, Kote Bergaran eta Matxin Usurbilen egon zen. Eta, bertan esan bezala, bertako istorioak entzun, ikusi, bizi, eta bertatik sortu zuten komiki bat, bakoitzak berea eta bere historia eta bere identitatearekin, eta 5 horiek batuta sortu dugu ona bostekoa, 5 komikiz osatutako bilduma. Bilduma honetan hainbat historio daude, hainbat estilo, hainbat ahots, eta Ainara Azpiazu Aspik egin digu azal zoragarria. Nire aldetik apur bat herriko esperientzia kontetiarren, ni Amasa Bilabonan egotietoko jaten, eta bertan apur bat inguru giroa eta baso guztiaketan inguruko komiki bat eikien euken helburu. Oso eskertute bertan eukindoten harrera gaitik, udal, ordezkarixek eta herriko gainontzeko herritarrepe oso beso zabalik hartu nabe, eta hori apur bat antolatu naben 3 asteko egonaldi hori komiki bat eiteko, 3 astetan oso motz gelditzen da, gero etxeko lan asko dau, baina bai antolatu nabela, lehenengo aste hori herrixe ezagutu, herritarrak ezagutu eta gidoia osatzen joateko, bigarren aste baten, gidoi hori behin itxita, apur bat komiki antolatu, zirriborro baten, orrialdeak antolatu, eta 3. astien hor gozatzietuko jaten, ze hor komikiko pertsonaiak diseinau behar ziren, eta hor bertako ikastetxietan egon nintzen, umiekin, komikireko pertsonaiak eurek sortzen, ez? Nik deskribapenak irakurten utzi esan, eta eurek libre marraztea izan pertsonaiak. Orduan nik egin dutena da, gero, pertsonaia horrek hartu, euren marrazki horrek hartu, eta horren gainien nire estilora marraztu, ez? Orduen oso gustora, oso posik emaitzakin, gainera hori, ontxe ongara komentetan, 5 komiki, 5 oso estilo diferentetakoak, oso gai ezberdinak, eta horrek pezelako aberastasune emoten dutzen azkenien proiektu guztiari, ez? Guretzako komiki disiplina naritzekean ontzako, askotan laguntza hundirik ez dela izaten, lan luzea izaten da gurea, eta gutxitan gogatzen dela gurekin eta eskertago dela udalbiltzak aukera ematea eta baldintzat duenetan lan iteko aukera ematea. Hoxe gehitu nahi nion. Ni Leitzan da Berastegin egon nintzen, oso garbi enukan egileaneko zuri junitzala enekin oso garbi zer egingo nun, eta pixka nahi nunan herri betan galdu, ikusi jendean nola bizian, elkarrekin zeharreman zaukaten ikusi, eta gero hortik, ze ateatzen zen, eta nik Leitza eta Berastegi hartu ditut bi herri elkarren ondoan daudenak, baino gertu baino urruti, nola bat ere egunerokotasunean urruti aurkitzen dianak. Orduan, horri buruz hitz egin dut komikian, oso gustuan nago nola hartu nauten, nola bizi izan naizen egun horietan, eta hori, eskertuta denekin. Produzitzen da asko euskeraz, baina euskeraz lan egitea zerotik zaila izaten da. Eta proiektuan nahi dezunean olako gairi buruz egitea. Eta beraz, Geuretik sortuak komiki bekan, niretzat oso interesgarria izan da, ze bai lan egin dugu oso gustora egon gara Bergaran, egon naiz Bergaran, eta hor jaso naute oso ondo.
alkatea, eta eraman nau Olaso Dorrera, eta hor ezagutu ditut Elkorotarrak, eta, bueno, jende Mikel Zubimendi, eta danak lagundu naute, pixkat historiako San Juan Martin el Espuru batez ere, hor bergaran, hasieratik. Eta, bueno, ez dakit, jende, Arantza zure, bueno, artxibokoa, eta, bueno, izan da, zoragarria. Nire oso zaila izan da, kudeatzeko material asko izan da, baina, bueno, eta zogain potoloa egiten zitzaidan, baina azkenean, bueno, amaitzakin pozik.